Kolaborategia da zentroei eraldaketa digitalean pausoak emoten laguntzen dutzen laborategi bat. Proiektu ezberdinak ditugu eskuartean, adibidez aplikazioan Blue Boten erabilera haur hezkuntzan, portfolio digitalen garapena HH-tik batxilergora, Learning Analyticsak ikaste analitikak erabiltzea ikasleen ikaste prozesua pertsonalizatzeko edo robotikaren kurrikuluma garatzea adibidez. Prozesua abiatzen dugu zentroko diagnostiko batetik eta horretarako elkarrizketak, eztabaida taldeak eta galdetegiak pasatzen ditugu ikusteko kultura digitalean ze momentutan dauen zentroa. Bere beharretara egokitzeko klaustroarekin dinamikak egiten ditugu lehentasunak identifikatzeko eta proiektuak identifikatuta inplikatuekin diseinatu, gelaratu eta baloratzen ditugu proiektu guztiak. Prozesuaren abiapuntua dau zentroaren diagnostikoan, orduan abiatzen gara elkarrizketak, eztabaida taldeak eta galdetegietatik eratortzen den informazio guztiarekin, bai irakasle, bai ikasle eta bai zuzendaritza taldearekin. Hori lortuta zentroan dinamika ezberdinen bidez lehentasunak identifikatzen ditugu eta lehentasun horiek proiektuekin lotzen die. Proiektu bakoitza inplikatu guztiekin diseinatzen da eta ez diseinatu bakarrik baizik eta gelaratzen bidelagunarekin batera gelaratze prozesua aktibatzen da. Prozesu horren ostean gelan egin eta ikusitakoa hausnartu eta baloratzen da hobekuntzak identifikatzeko eta aurrera begirako proiektuak definitzeko.